Egunon guztioi. Lehenik eta behin adierazi nahi diot lehendakariari esker berezia, nerekin berriro kontatzeagatik, hirugarren legealdi honetan, legealdi konplikatua izango den honetan, batez ere, niregan jarri duen konfiantzagatik baina baita ere izango dudan eta dudan ja arduragatik. Krisi egoera sakon batean gaude, danok dakizuen bezala, eta Euskadi berreraiki egin behar dugu. Berreraiki esaten dugu eta hitz hori erabiltzen dugu Europatikan erabiltzen dugun terminologia berberarekin aritzeko. Eta zentzu honetan hitz ematen dut gaur bertan dagoeneko gure saila, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen saila lanean hasi dela lehenbailen guzti honei bide bat emateko eta irtenbide bat emateko. Herriaren eraikitze prozesu hau azkarra izan behar du, premiazkoa delako. Eta premiazkoa eta azkarra izan behar dugulako gaur bertan jartzen gera lanean gure indar guztiarekin. Baina horrek ez du esan nahi, berreraikitze eta lan hau edozein modutan egitera goazenik. Ez, justu kontrakoa. Oso ondo pentsatuta. Jakinikan gure eredu ekonomiko eta sozialak justua izan behar dula. Biak uztartu behar ditula. Bide ekonomikoak eta behar ekonomikoak eta behar sozialak. Eta zentzu horretan hitz hori azpimarratu nahi nuke. Biak zaindu behar ditugu eta justua izan behar du. Eta horretarako badugu ibilbide horri zehatza, zorrotza eta sendoa dana. Badakigu zer egin nahi dugun, baina agente guztiekin, pertsona desberdinekin eta behar desberdinek asetuz eta entzunaz egingo dugu. Ezartzeko momentuan, noski, baditugu dakizuen bezala, gure akordioan egin beharreko gauzak, baina gero egokitu egin beharko ditugu behar desberdinetara. Gizarte honek dituen behar desberdinetara. Eta zentzu horretan, aprobetxatu egingo ditugu 3 gauza garrantzitsuak direnak eta momentu honetan erronka bezala ikusten dienak eta aukera bezala bihurtu behar ditugunak. Alde batetikan, transformazio energetikoa, transizio energetikoa eta klimatikoa uztartuz eta transizio eta eraldaketa digitala erabiliz, gure ehun ekonomikoaren transformazio osoa behar dugu egin. Etorkizuneko ekonomia garatu behar dugu. Etorkizuneko industria, etorkizuneko Euskadi bat osatu behar dugu. Beti ere, industria aurreratuan oinarrituta. Hori inoiz ez dugu ahaztu behar. Industria delako, izan delako eta izango delako gure ekonomiaren ardatz nagusia eta motorra. Euskadik industriala izaten jarraitu nahi du eta jarraitu behar du. Baina bateragarri egin behar ditugu gure eredu ekonomikoa osoa, ez industriala bakarrik, eredu ekonomiko osoa eta ingurumen zaintza. Eta hori posible da. Eta hori ez bakarrikan lortu behar dugu, baizik eta aukera bihurtu behar dugu. Eta hortikan lortu behar ditugu gure industria berriak eta gure ekimen berriak. Eta noski, ekonomiaren bultzada eta guzti hori lortzeko, beti egin dugun bezala, ikerketa, teknologia eta garapen industrial berriak behar ditugu. Ditugun ahalmen guztiak jarri behar ditugu gure ekonomiari nolabait zerbitzu emanez eta laguntzen. Ekonomiari laguntzen baldin badiogu, gizarte osoari eta gure pertsona guztiei laguntzen diegulako. Eta hori oso argi izan behar dugu. Gure lehentasuna izan behar da, gure gizarteak mantendu ditzala zerbitzu sozial ahalik eta onenak, orain dituenak baino hobeak eta gaina bizi kalitatea bermatu behar dugu. Eta guzti hori egin ahal izateko ekonomia garatu behar dugu, sektore desberdinak bultzatu behar ditugu eta ekonomia eta enplegua sortzea lehenetsi behar dugu. Gure lehen erronka eta lehen helburua hori izango da. Ekonomia berpiztea eta enplegua sortzea. Eta horretarako jarri ditugu helburu oso zehatzak eta jomugak. Lortu behar dugu gaur egun dugun langabezia, murriztea eta gutxienez 10%-etik behera eramatea. Baina guzti hori egin ahal izateko industria aurreratu bat behar dugu. Zer esan nahi dut industria aurreratu batekin? Gaur egun dugun ekoizpen industriala haratago eraman behar dugu.
kontutan izan behar ditugu eta uztartu behar ditugu erronka berriak aipatu ditugunak, baina baita ere zerbitzu aurreratuak. Hau da, software desberdinak, dela eraginkortasun energetikoa, dela beste hainbat gai kontutan izan behar ditugunak enpresa batean, kalitatea, gauzak ahalik eta ondoen egitea eta mundu mailan kokatuak izatea. Guzti hori uztartuz baita ere jarri dugu helburu garrantzitsu bat, eta da gure ekonomian sektore guzti horrek, industriak eta zerbitzu aurreratu horiek 40%tik gora izatea. Zergatik horrek bermatuko duelako enplegua sortzea. Benetan hortikan etorriko da enplegua sortzea eta enplegua kalitatezkoa izan dadin eta etorkizunekoa izan dadin. Decía en euskera que no tenemos tiempo que perder. Tenemos que abordar lo que se denomina en terminología europea la reconstrucción de Euskadi y lo tenemos que hacer de una manera urgente. Pero hacerlo de una manera urgente no significa hacerlo de cualquier manera y sin pensarlo. Disponemos de una estrategia clara, una estrategia definida de una transformación industrial que nos lleve a una industria avanzada, a una industria competitiva, a una industria que genere empleo y genere riqueza en este país, que nuestro tejido empresarial se transforme y se convierta en algo que es, que ha sido, pero que debe ser también en el futuro en competencia y en comparación con otros países y en el ámbito internacional. Una industria moderna que aborde y que genere empleo y riqueza en ese sentido, la transición energética y la transición climática, trabajadas de una forma conjunta, junto con todos los retos digitales, no solo en el ámbito empresarial, sino también en toda la sociedad y en el ámbito administrativo, van a ser palancas que nos lleven a conseguir esos objetivos. Necesitamos nuestro propio Green Deal, es decir, necesitamos productivos, sean industriales, sean agrarios, sean de cualquier otro ámbito, sean compatibles en su actuación con el mantenimiento de nuestro medio ambiente, de la biodiversidad y, desde luego, contribuyan a la lucha contra el cambio climático. Más allá de retos, son oportunidades que tenemos que aprovechar y que podemos hacer. Nuestro tejido industrial y empresarial está preparado, apoyado en un ámbito tecnológico, en unos centros tecnológicos, universidades, en centros de todo tipo, en unidades de I+D empresariales, que tienen que poner a disposición de nuestro tejido productivo todo su saber hacer, todo su conocimiento, para que demos ese salto cualitativo de la mejor manera y de la forma más rápida. La I+D va a ser clave para conseguir que esas estrategias se conviertan en realidad. Tenemos que hacerlo como lo hemos estado haciendo en este momento, pero intensificando un poco más el esfuerzo. Una estrategia que nos lleve a que los recursos que invertimos, tanto públicos como privados, en la I+D, nos lleven a ser lo más eficientes y lo hagamos de la mejor manera posible. Lleguemos al tejido productivo y a la generación de empleo de una forma realmente adecuada, vamos a decir. Trabajaremos además en ese sentido para dotar a Euskadi de un centro de inteligencia artificial que va a estar al servicio de la industria, sí, pero también al servicio del conjunto de la administración pública y también de la ciudadanía, de nuestra sociedad. Son oportunidades que no podemos dejar pasar y tenemos conocimiento y capacidades para posicionarnos en ese ámbito. Si aprovechamos todos nuestros conocimientos, sí, pero también nuestras conexiones internacionales, vamos a poder estar donde Euskadi se merece, y ese es nuestro gran reto en el futuro. Baliabideak badakigu aurrekontuen ikuspegitikan mugatuak direla une honetan. Baliabide ekonomikoak bai mugatuak, baino baliabide teknologikoak, pertsonenak eta jakindurienak izugarriak ditugu. Aprobetxa ditzagun bigarren hauek lehendabizikoen falta nolabait bermatzeko Euskadi aurrera egingo duela. Baina jakinikan baliabide horiek gutxi direla edo gutxiago izango direla, baita ere hartu behar ditugu Europak jarri ditugun baliabide guztiak gurei batu eta lortu guzti hau, gure programa hau eta gure asmoak gauzatzeko ahalik eta modurik egokienean. Euskadira ekarri behar ditugu baliabide horiek, eta horretarako proiektuak prestatzen ari gera. Dagoeneko baditugu batzuk, baina jarraitu behar dugu zentzu horretan. Proiektu horiek jakinikan
Gure helburua betetzera datozela. Hau da, eraldaketa behar dela gure ehun ekonomikoan eta ehun produktiboan. Ez dira edo zertarako, baizik eta transformazio hori, eraldaketa hori eman ahal izateko. Gu prest gaude eta gure ehun ekonomikoa eta enpresariala teknologiari lotuta prest daude. Elkarrekin beti bezala, publikoak eta pribatuak lan eginik, badaukagu zer egina, esfortzu handia izango da datozen urteetan, baina seguru gaude lortuko degula. Beti elkarrekin lan eginez eta nolabait helburuak argi edukiz. Gure ekonomia berpiztu, ekonomiak langabezia nolabait jaitsi dezan, eta horrekin gure bizi kalitatea eta gure gizartea hobetu egiteko. Posible da, eta hori da gure erronka nagusia. Eskerrik asko.